Gaur hemen Gasteizen, Talaia Feministaren urteko topaketan, ia 100 feminista, soberanista eta independentista elkartu gara. 2025 urteko gertakariak aztertu nahi izan ditugu, eta ondorio batetara iritsi gara. Haustura momentu bat bizitzen ari gara. Haustura momentu bat orain arte ezagutu dugun mundu ordena hausten ari delako. Haustura momentu bat orain arte ezagutu dugun ongizate eredua edo ongizate estatua hausten ari delako. Eta baita ere gutxieneko bizi baldintzen inguruan zegoen adostasuna hausten ari delako. Une kritikoa dela badakigu eta badakigu ere 2025ean ez dela hasi eta ez dela bukatu ere. Horregaitik, emakume feminista, independentista eta soberanista bezala hiru gai ekarri nahi izan ditugu gaur erdigunera. Batetik, bizi baldintzen aldarrikapena. Eta momentu berean galdetu nahi izan diogu geure buruei ea zein den bizitza merezi duen bizitza bat. Bigarrenik, eskuineratze prozesuen eta erreakzio patriarkalaren aurrean feminismo antifasistaz gogoetatu dugu. Eta azkenik, burujabetza galtzen ari garen garai honetan, burujabetza osoaren aldarrikapena eta gogoeta ere erdigunera ekarri nahi dugu. Gaurko gogoeta kolektiboaren ostean, lanean jarraituko dugu Euskal Herria feminista bat eraikitzeko trantsizioan.